Bortxa matxistari aurre egiteko lege berria onetsi du bart Eusko Legebiltzarrak. Ez du erabateko babesik jaso, baina adostasun zabalarekin egin du aurrera. 2005etik indarrean izan den emakumeen eta gizonen berdintasunerako legea egokitu eta berritu egin du Eusko Legebiltzarrak aurkako boto bakar batekin. Voxek baino ez du egin arauaren kontra. Alde bozkatu dute Eaiotak, PSek eta Elkarrekin Podemosiuk eta abstenitu egin dira Euskal Herria Bildu eta PP Ciudadanos taldea. Arauaren berritasun nagusia da, indarkeria matxistari aurre egiteko tresna, baliabide eta politikak indartuko dituela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta besteak beste, biktimen babes neurriak zabaldu eta bortxa matxistaren ondorioak pairatzen dituzten aurren, nerabeen eta menpeko pertsonen arreta hobetuko dela. Hain justu ere legeari jarri dioten izenburu berriak ongi laburbiltzen du, zein izango den arauaren helbururik behinena. Emakumeen eta gizonen berdintasuna lortzeko eta emakumeen kontrako indarkeria matxistarik gabe bizitzeko legea. Arratsaldeon guztioi, gobernua sostengatzen duten alderdiek legearen onurak nabarmendu zituzten atzoko eztabaidan, Eaiotako Leixuri Arrizabalagaren iritziz, onartutako legeari esker emakumeen diskriminazioari eta indarkeriari erakundeek ematen dioten erantzuna hobetuko da eta bortxa matxista genero desberdintasunaren adierazpen goren gisa hartuko da. Euskal Herria Bilduk egindako ekarpen batzuk ere jasota daude legean, hala nola lan feminizatuetako kontratazioari eta soldata arrakalari klausula sozialen bidez aurre egiteko bideak topatzea eta indarkeria digitala, instituzionala eta obstetrikoa indarkeria matxista gisa identifikatzea. Legea gustoko dutela azaldu zuen Oihana Etxebarrietak, naiz eta ohartarazi gabezia oso nabarmenak dituela. Entzun ditzagun Etxebarrieta eta Arrizabalaga aurren ezturren. Etengabe hitz egiten ari gara zaintzen krisi larri batean murgilduta da gaudela. Emakumeon bizkar gainean dagoen zaintza, bai doakoa zein ordainpekoak, emakumeak pobretu, diskriminatu eta ezarri izan nahi zagoigun rolaren barnean mantentzen jarraitzeko tresna garrantzitsuenetarikoa dira indarkeria matxistarekin batera. Horregatik momentu honetan uste dugu lege honek pausu ausartagoak eman behar zituela. Legezko tresna indartsu bat izango dugu guztioi dagokigun eskubide unibertsalera gehiago hurbiltzeko. Tratu berdintasunerako eskubidea. Lege esparru berri hau gabe bidea luzeagoa eta nekezagoa izango litzateke. Honekin urrats garrantzitsu bat ematen dugu. Norabide honean goaz. Baliteke nahikoa ez izatea. Zeregin honetan inoiz ez da nahikoa izango. Gizarte arloko lerroburuekin jarraiki, baina COVID-19aren bueltako neurrietan arreta jarrita. Txertatze ziurtagiria ez dute gehiago erakutsi beharko Ipar Euskal Herriko herritarrek martxoaren 14tik aurrera. Frantziako lehen ministro Jean Castexek iragarri zuen neurria atzo Frantziako telebistan egindako agerraldi batean. Hala leku publikoetara sartzeko ez da nahitaezkoa izango, txertaketa pauta osoa egina izatea. Urtarrietik derrigorrezkoa zen ostatuetara, kultur aretoetara eta kirolgunetara sartzeko. Egun beretik aurrera gainera maskara ez da erabili beharko leku horietan. Era berean hezkuntza egituren barne aldeetan, supermerkatuetan eta enpresetan ere kendu ahalko dute maskara. Bi salbuespen izango ditu neurriak, garraio publikoetan eta osasun egituretan maskara erabiltzea derrigorrezkoa izango baita. Eta frantsesek hartutako erabaki ez gabiltzala, Emmanuel Macronentzat, hilabeteotako jakinarazpenik garrantzitsuena izan behar zuenak, azkenean ez du halako estatusik izan. Koronavirusaren pandemiak batetik eta Errusian eta Ukrainako gerrak bestetik, bi gertakari garrantzitsu horiek erabat baldintzatu dute Frantziako presidentearen agendan eta horrekin batera atzoko agerraldi esanguratsua egiteko moduan. Ez zen zuzeneko bat izan, ez da ekitaldi bat ere, herritarrei helarazitako eskutitz baten bidez egin zuen ofizial Macronek hautagai izango dela apirileko presidentetzarako bozketan. Macronek erantzun europar eta frantsesa eman nahi die mende honetako erronkei eta horregatik eskatu die
zaie herritarrei Errepublikako presidente karguan beste agintaldi bat egiteko konfiantza. Agintariak uste du 2017tik hona ez duela dena lortu, baina testuan esan du engaiaturiko transformazioak herritar askori balio izan diela hobeto bizitzeko eta Frantziari independentzia irabazteko. Hala estatuburua ziur da 2 urteotako krisiek erakutsi dutela, oraingo bideari jarraitu behar diotela. Bada Ukraina aipatuta, bombardaketak, desplazatze masiboak eta hildakoak gora bera, Ukrainako eta Rusiako gobernuen ordezkaritzek senda diplomatiko bat ireki duten, eta atzo gerra hasi zenetik bigarren aldiz batzartu egin ziren Bielorrusian. Kiebek 3 baldintza jarri zituen elkarrizketa horietarako, su-eten bat, administrazio bat, korridore humanitarioak sortzea, zibilak ebakuatzeko. Azken horretan ados jarri ziren bi aldeak, hori sortzeko epea zehaztu ez zuten arren. Volodymyr Zelenski Ukrainako presidentaren aholkulari Mikhailo Podoljakek negoziazioen ostean azaldu zuenez, Kiebek eta Moskuk korridore horiek irekitzeko komunikazio kanalak sortuko dituzten, baina argitu zuen su-etena ez dutela ezer adostu, eta hortaz, zibilen segurtasuna ez dela zertan bermatuta egongo pasabideetan. Bere aldetik, Sergei Lavrov, Rusiako atzer ministroak, bere gobernuaren helburuen berri eman zuen. Besteak beste, Ukrainak neutraltasun estatus bat edukitzea, Minskeko bake akordioak errespetatzea eta Kiebek aitortzea Krimea Errusia dela. Gainera, Errusiaren inbasioak Georgian eta Moldaviaren asmoak ere azkartu ditu. Izan ere, Maia Sandu, Moldaviako presidenteak eta Irakli Garibashvili, Georgiako lehen ministroak Europako Batasuneko estatukide bihurtzeko eskaera formalak izenpetu zituzten atzo. Ukrainak gauza bera egin zuen iragan astelehenean hain zuzen. Eta testuinguru honetan, espioitza egotzi diote Pablo González kazetariari. Polonian dago Pablo González kazetaria, behin-behineko espetxealdian, Espainiak Polonian duen kontsurak Gonzalo Boyearen abokatuari jakinarazi dionez. Espioitza delitua egotzi diote Gonzálezi, Poloniako kode penalaren 130.1 artikuluan oinarrituta horiek Twitterren jakinarazi duenez. Astelehenean atxilotu zuten González hiri horretan bertan, naiz publiko eta La Sexta hedabideetan kolaboratzen du besteak beste, eta Poloniatik iritsitako migratzaileen berri ematera joan zen ara. Atxilotu zutenetik inkomunikatuta izan dute González, haren abokatuak ordutik sarritan salatu izan duenez. Bada gauzak horrela direla, heldu diezaiogun asteko kronikari justizia eta aitortza eskea gailendu ziren atzo, martxoaren 3ko sarraskiaren urte-urreneko ekitaldietan. Gasteizen, baina duela 56 urte hildako 5 langileen borrokak ere, ozen egin zuen oihartzun batez ere iluntzeko mobilizazioetan. Goizetik bildu ziren atzo, martxoak 3ko plazako monolitoaren inguruan, alderdi, erakunde eta sindikatuak, 1976ko sarraskiko biktima komentzeko. Arratsaldean Euskal Gehiengo Sindikalaren omenaldiaren ostean ohi bezala, manifestazio jendetsua abiatu zen Euripean Foru Plazaraino. 56 urte pasa dira Gasteizko Zaramaga auzoko San Francisco elizan Espainiar polizia armatuak 5 langile hil eta 100 pertsona zauritu zituenetik. Aurten ere astean zehar gertakariak gogoratzeko ekimenak egin izan dituzte eta ostegunak egun osoko egitaragoa izan du. Eragile politiko ez gain, herritar asko bildu dira biktima komentzeko. Martxoak 3 honetan alderdi, instituzio eta sindikatuak Martxoak 3 plazan izan dira biktimei omenaldia egiteko eta gogoratu dute garai hartako balore, proiektu eta borrokek bizirik jarraitzen dutela gaur egun ere. Gaur, 56 urte pasatu dira eta borrokan jarraitu izan dugu. Eta gure proiektzioan eta gure proiektuan beraiek defendatu zituzten baloreak defendatzen ditugu.
Martxoak 3 elkarteak hitzetik ekintzetara pasatzeko galdegin die instituzioei justizia eta errekonozimendua lortzeko bidean. Zentzu horretan, biktimak aintzat hartzeko eskatu dute, martxoaren 3ko memoria zentroa sortzeko eta Estrasburgora iristeko bide bat irekiko duen kereila judizial berri bat aurkezteko. Urtero bezala, manifestazioa martxoak 3 plazatik abiatu da eta ohiko ibilbidea jarraitu du Foru plazaraino. Manifestazio jendetsua izan da Euripean izan bada ere. Amaierako ekitaldian duela 56 urte langileek orduko lan baldintzak hobetze aldera zuten borroka grina gogoratu dute eta pentsiodunei aipamen berezia egin diete. Izan ere, 4 urte bete dituzte borrokan pentsio duinen alde eta gogora ekarri dute haiek izan zirela 1976an kaleak bete zituzten langileak. Horrez gain, gizarte aldaketa beharrezkoa dela adierazi dute langileen eskubideak eta osasun publikoa eta hezkuntza publikoa bermatzeko, eta antolatzen jarraitzea ezinbestekoa dela nabarmendu dute. Aurten ere urteurrena izan da egia, justizia eta erreparazioa eskatzen jarraitzeko zita izan ere, atal honetan oso gutxi aurreratu da duela 56 urtetik. Kasu honetan ere besteak beste erakundeen inplikazio falta nabarmenena da justiziaren esparruan. 100 testigantza jaso dituzten arren, frankismoaren biktimek bakarrik aurrera eraman ezin duten prozesu judizial bat bultzatzeko uzkur dira erakundeak, hain zuzen ere egia, justizia eta erreparazioaren bide Nerea Martinez, martxoak 3 elkarteko bozeramaileak, elkarteak erdietsi dituen lorpen garrantzitsuak nabarmendu ditu, baina justiziaren aldetik oraindik ere aurrera pausoen zain daudela adierazi du. Beraiekin izan da Hamaikako Gasteizko lantaldea. 1976ko martxoaren 3an Gasteizen langileriak inoiz izan ez duen erasorik latzena jasan zuen. Garaiko Espainiar polizia armatuak greban zeuden langileen kontra jo eta ondorioz 5 langile hil zituzten eta 100 gora zauritu egon ziren. Ordutik justizia egiteko, egia esateko eta erantzukizunak leporatzeko eskatu da. Eta justizia, egia eta aintzatespena lortzeko 1989an gertakarien ondorioz zauritu edo kaltetutako pertsonek eta haien senideek organismo bat sortzea beharrezkoa zela ikusi zuten. Erakunde eta organismoekiko harremanak ezarri eta arintzeko, martxoak 3 elkartea. 1976ko sarraski hartatik 56 urte joan dira dagoeneko. Elkarteak lorpen garrantzitsuak erdietsi ditu, baina oraindik bereziki justiziaren aldetik guztia ez dutela lortu argi dute. Guk beti izaten dugu Gasteizko herriak beti jakin izan duela zein den egia, baina gero kalean ere egia horren bidea luze izan da, eta nik uste dut zuk esan duzu moduan aurrera pauso handiak egin direla. Gaur egun jendartean zabalduen dagoen egia eta egi bakarra da langileak eraiak izan zirela, eta sarraski bat izan zela estatuak eragina. Orduan bai, eskertu behar dugu elkarteak urte guzti hauetan zehar egindako lana. Onda jendea borrukan 56 urte luzez iristeko orain gauden lekura. Zer gertatzen da, justizian aurrera egiteko aukera, horrenbesteko aukerarik ez daukagula. Beti topatzen dugu, topatzen gara Espainiako zigorgabetasunaren ereduaren paretarekin, eta ematen diguten erantzuna behin eta berriro berdina da, ez? Bera da, edo preskripzioa edo amnistiaren legea. Orduan, epaitzeko orduan, Estatu Espainiarrean ezinezkoa izan da. Euskal Herriko epaitegietan beti bota izan digute atzera, joi behar izan dugu Espainiako epaitegietara eta hor ere erantzun berbera jaso dugu. Eta gure aukera bakarra Argentinako kereian egon da. Eta hor bai, nik uste dut, mugarria izan dela Zerbini epaileak egin duen autua, Martin Villaren inguruan. Izan ere, 40 urte baino gehiago pasatu behar izan dira hildakoen senideek epaile baten aurrean haien testigantza eman arte. Eta senideentzat beraientzat prozesu judizial batean hori egiteko aukera izatea erreparazioan eman den aurrera pausorik handiena da. Egiten dugunean egia, justizia eta erreparazioaren inguruan, nik beti izaten dut adibidez nire osabarentzat, Jose Luis Osabalentzat, berak ere beti azaldu didala, berarentzat erreparazio momenturik handiena izan zala bideokonferentziaz Madrildik Zerbini Andrearekin hitz egiten egon zen momentu hori bere testigantza ematen.
Claro, zuek pentsatu, 50 piko urte luze egon direla familiak azkenean bide honetan, baina ordura arte ez dute aukerarik izan epaile baten aurrean haien testigantza emateko, ezta? Eta berarentzat prozesu judizial batean, ofizial batean, bere testigantza ematearen pausu hori erreparazioan eman duen pausorik handiena izan da. Eta gero ja, horren ondoren jaso genuen autua non argi eta garbi esaten duen Zerbini Andreak egon zala azkenean errepresio sistema antolatu bat eta egindako krimen guzti horiek gizateriaren kontrako krimenak direla, horrek ematen digu, zabaltzen dizkigu aukera izugarriak, ez bakarrik martxoaren 3an gertatutakoa, baizik eta frankismoan eta trantsizioan gertatutako beste krimen guztiak epaitzeko ere. Bada errekonozimenduaz, Nafarroako torturaren sareak Mikel Zabalza torturaren biktima gisa aitortzeko urratsak emateko eskatu du. Gogoratu duenez, Zabalzarena ez zen kasu isolatu bat izan. Era berean, sareak txalotu egin du Lakuako gobernuak biktima gisa aitortu izana. Nafarroan ere Mikel Zabalza torturaren biktima gisa aitortzeko eskatu du. Torturatuen sareak 16/2019 foru legeak eskaintzen dituen aukenen baitan, eta aitortza eta erreparaziorako mekanismoak ezarritzala Nafarroan dauden 1000tik gorako tortura kasuentzat. Pasaden abenduan Nafarroako torturatuen sareak eta Egia Ariztorrek elkarte gisa eratzeko erabakia hartu zuten Nafarroan torturatuen bozgorailu izateko xedearekin. Bestaldetik, Izaskun Lesaka presoari baldintzapeko askatasuna ematearen kontra agertu da prokuradorea martxoaren batean Parisko zigorren aplikaziorako auzitegiak Lesakak aurkezturiko eskaera ontzat eman arren, terrorismoaren aurkako prokuradoreak helegitea aurkeztu du baldintzapeko askatasuna oztopatzeko asmoz. Bakeiek eta bakebideak gogorki argudiatu dute terrorismoaren aurkako Frantziako prokuradoraren jokabidea, Izaskun Lesaka presoaren baldintzapeko askatasuna eten eta gero, epaitegiak aintzat hartu zuen Euskal Herriko testuinguru politikoa aldatu izana eta adierazi, bake prozesua zalantzan ezartzeak ez duela zentzurik atik prokuradoreak helegitea jarri zuen, eta beraz baldintzapeko askatasun hori eten. Ez talen kasua 2001an kondenak aplikatzeko Parisko epaitegiak onartu egin zuen, Ekaitz Zirbentek baldintzapean aske gelditzeko eginiko eskaera, eta 2001ko uztailen 29an prokuradoreak dei egin zuen. Zirbent Mont de Marsanen dago preso. Horiek horrela gogorazi dute apirilaren batean eta 2an egingo dutela hurrengo ekitaldi desobedientea Jon Parot, Jakes Esnal eta Unai Parotek 32 urteko kartzela zigorra betetzeko egunaren bezperan. Eta gaiz aldatuta, Nafarroako nekazari eta abeltzainek lanuztea egin dute bart, eta dozenaka traktorek Iruñeako kaleak bete dituzte historikotzat joda protesta nekazarien elkarte guztiek bat egin baitute, sektorearekiko eta herriekiko errespetua eta prezio duinak eskatzeko aiara durretan. Berrehun traktore baino gehiago Iruñako kaleak zeharkatu dituzte Nafarroako nekazari eta abeltzainek bat egin duten grebaren harira. Nekazari elkarteek deitu dute protesta elkarrekin landaren alde ere lopean, eta azaldu dutenez helburua da sektorerentzat errespetua eskatzea. Errespetua eskatzen dugu, orain dela hilabete bat hor Kastilla Leon izan ziren hauteskundeetan, hortxe bolo-bolo ibili zen nekazarien izena eta egiarran etziguten soberatoki honean utzi. Sektoreentzako errespetuaz gain neurriak eskatu dituzte nekazaritzako ekoizpen kostuen igoraren aurrean. Izan ere gasolioa eta energia garestitzen den bitartean, ohartarazi dute haragia, esnea eta haiek ekoizten dituzten produktuak azken 15 urteetan salneurri berdinean mantendu direla. Horregatik elikagaien katearen legea aldatzea aldarrikatu dute. Zer aldatzen da urten? Elikadura katearen legea hor dagoela eta hurrengo hilabetetan horren inguruko borroka bat abiatuko dugu. Hor, lege horrek erraten du kostuen azpitikan ezin dela saldu eta orduan guk horreri heldu egin nahi dugu. Deialdi historikotzat jo dute nekazarien elkarteek eta kooperatibek bat egin duten lehen aldia izan delako.
Nafarroatik Ipar Euskal Herrira bertako laborariek ere izan dute aste ontzita garrantzitsua ilarren ate hiltze bat eragotzi du Euskal Laborarien Batasunak hain zuzen ere 150 bat herritar elkartu dira laborarien sindikatuak deituta Pirinio Atlantikoetako departamentuko higiene zerbitzuetako kamioia etxaldera sartzen ez uzteko. Azken hilabeteotan bereziki zeresan handia izaten ari da hegaztien gripea Ipar Euskal Herrian. Urtarril amaieran agertu zen berriro ere Nafarroa behereko zenbait etxaldetan. Egoeraren aurrean, Frantziako gobernuak milaka ahate prebentzio ziltzeko erabakia hartu zuen. Neurriak dio 3 kilometroko perimetroan diren ahate guztiak hil behar dituztela. Badu 3 aste Gabadiko etxalde batek gripa deklaratu zila, eta geoztik 3 kilometro inguruko etxalde guztiak ahate saian eta oilaskoak ilan behar ziuzten garbitu. Azken urteetan behin baino gehiagotan salatu du LB sindikatuak neurri horren zentzugabekeria. Bada oraindik ere gatazka kontrolpetikat jarraitzen du, hain justu ilarrera begira jarri behar gara, izan ere LB sindikatuak deituta 150 lagun inguru bildu dira Bidarte Berria etxaldean, bertako ahateak hiltza oztopatzeko. Eta Pili eta Valeri gisa dira, 3 kilometro barne dira. Eta beraz, egun administrazioa jin behar da ahate guzien hiltzerat, eta LB sindikata usten duzien gizartearik ilan oztopatuko da hiltze horiek. Guretako ez da posible. Hemengo ateak xanoak dira, ez dira eri, ez da arriskurik hemen. Etxalde tipi bat da, berreun ate gelditzen dira egun, hori hiltzen bat dituzte, bere irabazia ere, beren irabazia ez da izanen. Pirinio Atlantikoetako administrazioko teknikaria iristean herritarrek ez diote lursaiera hurbiltzen utzi, eta tentsiune batzuk izan arren ahate hiltza eragotzi dute herritarrek. Afera honetan urtero errepikatzen den sakrifikatze politika kritikatzen dute Euskal Herriko laborariek. Horrek ez duela hegazti gripea urtero edatza saiesten gogorarazi dute eta benetako arazoa etxalden industrializazioa dela ziurtatu dute. Aire zabalean hazten dituzen ahateen ekoizpena babestu asmoz. Kanpoko hazkuntzak badu zentzu bat, kabalek badute ahal bat birusa aurre egiteko, baina ongi zaite manera batean direlarik. Eta kanpoko hazkuntza ongi zaiteko manera bat baita, hortan behar dugu diregi. Eta bukatu aurretik Bergarara goaztualak bigarren Monzonganuza sariarekin aitortu nahi izan die Jose Luis Elkorori eta Mari Carmen Aiasturi eginiko lana. Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute euskaramin eta lehentasun. Aiastuek etxeko atea ireki dio Hamaika telebistari eta Udane Arbeo lankidea izan da berarekin. Jose Luis Elkoro Unamunok eta Mari Carmen Aiastue Agirrek Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute. Euskaramin eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean aritu dira beti. Bergarako udalak bigarren Monzonganuza sariarekin aitortu nahi izan die egineko lana. Lehenengo, sorpresa. Ni behintzat esan eman baina zergatik, kriston sorpresa izan zen guretako, eta baina, zuek egin duzue, hainbeste gauza egin duzue etxe horretan, eta ondo, oso posik eta oso ondo. Zergatik telefonon etxe hori lan asko indu, eta aurra konpondu zan, baina etxea oen gelditu da, eta gainera gauza bat oso importantia. Etxe hori gelditu dela herrian dako. Mari Carmenek Bergarako ikastolaren sorreran parte hartu zuen Elkoro senarrarekin batera. Arriskuak onartuz, seme-alabentzat klandestinitatean egiten zen irakaskuntzaren alde eginez. Guk dauku 4 seme-alaba. Orduan ikastolik zeon. Orduan hasi zen movimiento Euskal Herriko ikastola bai, ikastola ez, eta hasi ginen ikastolan ni movimentuaretan ez nintzen egon, baizik, Inigo eta Kristina ikastolara jute ziren. Hemen ez zion ikastolaik eta jute ziren pisu batera kasino goixan zeon habitazio batzuk, nik uste pupitreipez, nik uste lurrian hasi ziela, ez dakit nola, baina jute ziren ara. Movimentu hori izan zen oso importantia. Utopikoa aurre izan zen. Aurra bai izan zen, movimentu ezekiun prestatuta genden eramateko
prestatuta ez. Bai Aiastuik bai Elkorok euskara lehen lerroan jarri dute beti, baita Elai familia enpresan ere. Eskondu ginean, enpresa sortu zan, Elkoro Aiastui, Elai. Eta oin, begira, oin dana euskera ziten dabe, enpresa horretan. Senarrak enpresan egiten zuen lan Aiastuik ordea etxazpiko dendan, 4 seme-alabak zeintzaz gain. Nik etortzen nintzen dendala lanera, eta sekul dago seme-alaba. Orduan, imagina, Jose Luisek ibilbide politiko oparo eta luza izan zuen eta Mari Carmenek ibilbide horri bide eman zion, ondoan eta albotik babestu zuen. Askotan kide gisa lanean aritu zen eta noski espazio pribatua deitzen zaionaren arduraia osoa eraman zuen. Lehenengo Jose Luis izan zen Alkartunaiko, hemen egon zen Alkartunai, soziedade bat, erokekan zeben lehenengo ambulantzia, inzeben kriston lan Alkartunaien bai, eta handik irten zen alkatetzara. Ni, de todas maneras, esaten dut, ni politika segidu indot, martxa, por ejemplo, Euskal Herria lehenengo kilometruak eta orduan danera jute ginen. Baina herri honetan espetxea eta erbesta pairatu behar izan dutenen eta hauen zeniden etengabeko sostengo horietako bat izatea tokatu zaio Mari Carmeni. Senarra 2 aldiz sartu zuten preso, herri batasunakoa izateagatik lehendabizi eta gero Egin egunkariaren enpresa editorearen administrazio kontseiluko lehendakari izateagatik. Izan zen oso gogorra eginekoa bebai, porque kartzela oso gogorra, baina epaiketia oso gogorra izan zer. Sufridu ginoan asko bai, egineko rolloak hil. Xamurrapal behar denerako beti prest, beti horri izan da Mari Carmen. Aiastuik zein Elkorok biek eutsi diote erronkari, Euskal Herriarekin konpromisoa bizitza osoko lan eginda, maite duten herriari beren onena emanda. Bada, asteko kontuak horrela iritsi darbistegiaren bukaera, Delirium Tremens taldaren, hor dago disko berriaren 2. aurrerapenarekin agurtuko zaituztegu gaur, Hola Tio izena du kantuak, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta hurrengo astera arte. Hola tío, asfaldiko ondo Andria zelan Talanian Galdatzen badiazu, erantzungo dizut Nondik hasi ez dakit, benetan diozut Ni neu izorrauta, bizkarre zurra jota Ikusmena galtzen, da prostata bizatzen Emaztea, hobeto ematen da Bada urte bete beste batekin joan zela Atzo ikusi nuen guztiz apainduta Ta hemen pasiatzen langabezian nagota Ez dela ondo Hasta el puto fondo Por cierto Zeu itxura hona daukazu Ondo